zaporarekoan. Xaguzarrek, zulatu eta xaretu barren arratxa, itzalek berdin-berdin jarraitu zuten erortzen, geixki ebakitako ulimizarra balita bezala. Eta lurrean eserita, lotxagorritu nintzen nire patuaz, agurraren zakurra izan beharraz. Penatu nintzen nire tristuraz, amorratu, tximeleta zatar bihurtutako nire gorroto zaharrez. Bidearen gurutzean, gauaren zain mantentu nintzen ordea. Iluntasunak ere, berenekean, betetzen zekielako zerua. Mantendu nintzen, izan ametsaren zain, neure ezurrak oskatuz bitarte. Eta konturateko zehazten bezala, gerora, ba, bueno, poma ondatik anata ditu, baita ere izen buruak iru bat alenak, ba, ziren esan dezan bezala, bai bitxe zentelako honek jasutzen dela pixka bat, bai, ibilbide hori edo gogoeta hori edo, bai, ibilaldi hori, ba, proposatzen detena, ba, liburu.